Bersoak musikaz lagundurik grabatzen dira eta kantuen maila bera hartzen dute. Horrek esan nahi du, jendeak buruz ikasten dituela bersoiek eta askok ez badakite ere hauek bilintzenak edo hauek senpelarrenak dira, kantu horiek buruz dakizkite, nik uste dut hamarkada horietako euskaltzaleak berso zaletzeko indarra izan zuela. Momentu bat bazegon, bertsolaritza beherantz zijoena. Eta nik uste movimentu ezezkor hori mantentzen eta baretzen guk zerbait merito txiki bat ere izan genuela. Hain zehatz eta hain sakon sartzen, zaila da hitzen lurrean, hain garai bortitz bati kantatzen, zailda era xamurrean. Zailda jainkoa ola ukatzen, ta miresten hilurrean. Zailda esten korapiloa, sentitzea zintzurrean. Zailda hainbeste gauza pentsatzen, hain bizitza laburrean. Ta zailda beti bera izaten, ispiluaren aurrean.